Bistara ez dira oso politiak, ta ez dira kantariak, baina kaletan ikusten dira uso saileak ugariak. Baten begira batik ze pelikula enleiken pare-parean tokatu arte ez da erreza jakiten. Soldata ona ez, baina master bat egina bet kasi aurten. Ilbukaerara ailegatzeko malabareak egiten. Oraindik ala darraizu, ban motxeko azina laustenun. Konfunditu nitzan aizu, Santa Clarara joan zu igeri, peida egongo natzaizu. Eskultura bat baumen daan, asko gustatuko zaizu. Gaur esan didan esalditxoak, ai eman didan sustoa, ze esan gabe adierazi dit giza seme horren gustoa. Gure uste zena tipo jatorra, sentibera eta juzkoa. Maite ditugun hoien barruan,